bada Kevin Costnerrek eta indago pelikula bat, nola dihoa zen pila bat, gasolina lapurtzera, petrolio ontzi ondoratu edo, osea, erdoildu batera eta olako zeo zer kusliteke sortzen momentu honetan ipar itsasoan. Estruktura erraldoi batzuk, ez dakigunak nola desmontatu, edo badakigunak teoria nola desmontatu, baina, a ber, 140 piko metro urpean, zeinek egin behar du lana. Estruktura hormigoizko hori, zulatu horri, petroleoa atera, ingurua ez kutsatuta hori. Hoi dena etzen kalkulatu.